Venga, va. ¿Te doy pie, Belén, o qué? Belén, ya ven, Sarrera. Vos, Clau, Hiro. Jaione, faena galanta india zuen gontan, eh? Haze bidaia neska, ze naska. Azken hori izan dadila, low costeko abio baten sartzen hau zula, eh? Barkatu, gaztu hitzik, ze zaila. Sartzen hau zula, eh? Eta non ingar den low, barkatu. Faena galanta india zuen gontan, eh? Haze bidaia neska, ze naska. Azken hori izan dadila, low costeko abio baten sartzen hau zula, eh? Epa. Zaro nahi merdelo. Osa, ni hiru egun da, normal zelo egin gabe, osa, zuk esango jazu. Ni gauza behar hartuko eta, baina bi arroz bekonakin baita ere. Idoia? Zer duzu lela hona? Idoia? Jose Lontxo? Pertsona ia gutxi gura bera, berdinak dia, ze... Pertsona normalen ez da, hainbeste aldatzen. Eta... Ni gero eta ergelao, uste nahitzela, baina... eta besteak ere, bai, Jose Ramo, Jose Lontxo lehen bezai xurra, Jaione ere muturrera lehen bezala. Bi neska zian eta, bueno, pixu bat alokatu zuten eta hirugarren bat behar zuten. Eta orduan, bai pentsatu zuten, ba, mutil bat hartuko dugu eta nolako izan behar dut, hauta bestia eta, bueno, ja, imaginatzen nolako izango zen tipua, eta Jose Lontxo agertu. Bi neska hauek oso alperrak, bai bat eta bai bestia. Jaione, alper hutsa, osea, lan guztiekin arazo, eta bai kalean bukatu izan du. Ni berriz, pentsatzen, un zerbait egingo nula aktore bezala, eta, bueno, txoro-txoro-txorua. Eta, bueno, Jose Lontxo hauek sufritzen, beti. Guain, berriro elkartu dia, hoi urte pasa dia, eta berriro kasualidades. Jose Lontxok seme badu, eta guk ez. Eta guk berdin-berdin jarraitzen dugu. Larri. Engaino tartien gabiltza, kapitulu bakoitzean. Bea, etxe jabia da, etxe osoko jabia. Eta nahi du guri pixo bat alokatu. Eta, klaro, hor gabiltza. Artu ezinik, baina bitartian. Poza ikaragarria. Ze hainbeste denboran, ke... Magri da junda etorri eta hemen lan egin ezinik, ba, pentsa, eta guain berriro bueltatu lagun berdinekin eta kontu berdinekin bi eta bat. Jolien, lehenengo, guk egin dako lehenengo zeri izan zen. Eta guain berriro, hogeta, eta pik urte pasata gero, berriro gauza berarekin, aztia, izugarri ondo, pozik.